Kaixo, arratsaldeon. Hemen azpian dagoen etorbidea diagonala da eta oraindik adituko duzuen moduan trafikoa badabil, oraindik ez dute itxi, baina ordu bete barru kale hau etorbide luze hau jendez lepo egongo da. Izan ere, diagonala beteko du ANF-ek Biltzar Nazional Katalanak antolatutako diadak. Fem la República lelopean antolatu dute eta eskatuko diete instituzioei hori, egin dezatela errepublika, gauzatu dezatela urriaren batean, iazko urriaren batean, erreferendumean, herritarrek emandako mandatua. 460.000 pertsonak eman dute izena, 1.500 autobus etorri dira Kataluniatik eta Kataluniatik kanpo, 300.000 kamiseta saldu dituzte, kolore laranjako, 300.000 kamiseta saldu dituzte ANF-ekoek, eta beno, festa bat izateko osagai guztiak edukiko ditu diadak. Bostak eta laurdenetan, minutu bat lehenago, bostak eta malauean, markatu minutu bat lehenago, isilunea egingo da, eta bostak eta malauean, hain zuzen, borboitarrek, ba, Bartzelona mendean hartu zuten urtean, hain zuzen, hori ordezkatzen duen momentuan, etxafero bat jaurtiko dute, eta Glories Plazatek, haurek, hasiko da, soinu olatu bat, eta joango da Palau Reialeraino. Eta han, bukaeran, soinu horrek botako du, ba, Espainiako erregearekin, bere irudiarekin egindako pareta bat ANF-ek jakinarazi duenez. 460.000 pertsonak eman dute izena, baina litekena da, azken urtetan gertatu bezala, ba, azkenean jende gehiago parte hartzea diadan, eta 1.000.000 pertsona inguru biltzea hemen diagonalean, 6,1 kilometroko ibilbidean. Goizean bestetik ekitaldi instituzionalak egin dira eta gobernuak ba lore eskaintza egin du Rafael Casanovaren monumentuan. Torrak atzo bere hitzaldi instituzionalean, bere bide instituzionalean esan du errepublika egingo duela bai presoengatik, bai erbesteratuengatik eta herritarrei esan die bi aukera daudela. Edo konformatzea edo oraindik ere eustea. Hala ere jarraitzen du Espainiako gobernuari elkarrizketa eskatzen. Geroxeago beste bideo bat egingo dugu diadak eman duenarekin.